pasan ere hilabete trinkoa izan da. Azoaren hasieran antolatu genuen batu zaldaturen lehen biltzarra. Horatu, batu zaldatu, hizkuntza politiketan eragiteko adostasun sozialen dinamika dela. Bertan, eremu zeremuko lehentasunak aurkeztu zituzten eragileek, eta gainera, adostasun sozialetik politikora jauzia egiteko talde eragilea izendatu genuen. Bertan, askotariko 12 eragileek hartzen dute parte. Ondoren, Gasteizen jauzirako prest, ezagutzaren universalizazioari buruzko bigarren jardunaldiak antolatu genituen Eusko Jaurlaritzarekin batera. Hainbat eremu izan genituen hizpide, hezkuntza, sozializazioa, transmisioa, helduen euskalduntzea, baina azpimarratuko nuke bertan aurkeztu genuela kontseiluaren proposamen berria helduen euskalduntzei dagokionez. Hain zuzen ere, helduengan euskara ezagutzeko beharra sustatzeko proposamen politikoa. Azaroa dinamika sozialei dagokienez oso aberatsa izan da. Hori izan ditugu pantailaldia, hori izan dugu gaztealdia, nola ez, hor dugu euskaraldia, eta jenguta guztietan babesa agertu du kontseiluak. Horrekin batera, Bordelen ere izan gara zehazkako ikaslei babesa agertzen. Nazioartan ere, ibili izan da kontseilua. Galesen egon ginen, hezkuntza legeari buruzko azalpen bat egiten, bai eta Friulien ere gizarte eragileen aktibazioa hitz egiten. Eta baditugu, epe laburrean erronka berriak. Esaterako, abenduaren 3an, EAeko hezkuntza legeari dagokionez, dinamika berri bat aurkeztuko dugu. Hortaz, adi egon. Eta dakizuenez, kontseilua aro berri bati hasiera emategotan dago. Abenduaren 6an, alegia kontseilua sortu zen egunean, kontseilua sortu zen herrian Durangon, 25. urteurren ekitaldia antolatuko dugu. Eta bertan, Neronek, kontseiluko gidaritza hartuko duen idazkari nagusi berri Idurre Eskizabel Arrainagari legukoa pasatuko diot ohore handiz. Ekitaldi berezia izango dugu, eta bertan egotera gonbidatu nahi zaitugu. Horretarako, jo ezazu gure webgunera izena emateko. Eskerrik asko.